Zeroaren hogeita bosta, oroimenerako eguna. Isiltasuna hautsi dezagun, indarkeriaren aurka. Zutik daozen beldurrik gabe, egin dezagun oihuka. Ez ditzagun sekula ahaztu, galdutakoak ze pupa. Emakumea jasaten dugu, sufrimendu eta mina. Aizpa galduen izenak ditut, bueltaka hori da ezina. Geldi dezagun gure aurkako, indarkeri eta grina. Batu gaitezen denok kalera, askatasuna alegina. Matxismoaren aurka eman zaplazteko, inor ez dadin izan inoren menpeko. Egunta gau borrokan ametsei jarraika, adi gaurko eguna egunero baita. Nina izaizpa, ama eta neska, gure ahotsa gure arma. Ozenta garbi esan dezagun, akaba dadila drama. Emakumea ukituz gero, badatorrela brigada. Indarkeria amaitu arte, hemen txegongo gara. Mundu berri bat sortu dezagun, ozen irmo eta argi. Emakumeen beldurra bihur dadila, zoriontasun ta sugarri. Aldaketa oihua badator, zerua dago oskarbi. Indarkeria oro suntsituz, izan zaitez itxasargi. Matxismoaren aurka eman zaplazteko, inor ez dadin. Arratsaldeon guztioi, gaur hemen elkartu gara indarkeria matxistaren biktima izan diren eta diren emakumeak gogoratzeko eta haien aldeko mezua zabaltzeko. Bertan ikusiko ditugun zapata hauek simbolo bat dira. Zapata bakoitzak bizitza bat ordezkatzen du, ametsak, irribarreak eta askatasuna. Pankartako lemak dioen bezala, ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada. Indarkeria matxista ez da arazo pribatu bat, gizarte osoaren erronka da. Horregatik, elkarrekin erantzun behar diogu. Isiltasuna apurtu, elkartasuna indartu eta errespetuan oinarritutako harremanak eraiki. Guztion ardura da, guztion borroka. Gaur, hemen gaude, indarkeriari gabeko mundu bat eraikitzeko konpromisoa hartzeko. Eskolan, errespetua, berdintasuna eta elkartasuna lantzen ditugu egunero. Gaurko ekintza honek gogorarazten digu balio horiek ezinbestekoak direla bizitzan. Eskerrik asko familia eta langile guztiei parte hartzeagatik. Guztion artean mezu zabalduko dugu. Indarkeriarik ez, inoiz ez.